ia egunero lehenengo grisa ia eguneratzen dute eta beti albiste berriak jartzen dituzte. Eta azkenean ez du jartzen ez da datarik, ez da noiz egun egin zen azkenean aldiz. Eta gero ipintzatu, eguneratzea dagokionez saber webgunean fidagarria izango zen. Orduan eta zuek egin duzuen erreflexioa. I can imagine it's too bright, but in this design, this is the top, and this is the bottom. In the bottom. If you have too far, this is the top and this is the bottom. Yes, in the bottom. But in the picture, it's not. So you have to change the design. Es la caja. Ez zen txantxetakoa, Iruña Bereian azken urtebetean aurkitutakoaren emaitza. Egundoko albistea zen ura, ehunka grafito, erromatarren garaikoak, Kristo ondorengo 3. eta 6. mendean. Aztertu egiten dute eta zertarako aztertzen dute. Jakiteko zer? Hirugarren zera zereginak, eta badaukagu, hemen daukagu irudia, eta irudio zertarako dago. Zertarako daukagu irudio hori. Ikatzen badin badugu egon, irakurtuko digu, eta norbitek ezagutzen aldu irudia. Ze irudio da gire, horrena? Adibidean agertzen da erlojua daukat bihotzean, tik-tak, tik-tak. Gogoratzen ari da, izan ere izan burua hori dauka, memoriaren irautzea. Zertzen dena, behingo dugu txertatu, bale? Txertatu eta diagrama. Zertzen dugu hemen diagrama txertatzerakoan ateratzen dira modelo batzuk, ezta? Horren direla horizontalak, vertikalak, marrakin eta vertikalak, marrakin, baina hemen zertatzen baduzue gehiago zer gertatzen da. Agertzen direla lau kidekoa, bostekoa eta 6koa, ezta? Eta 6.